Nik jarraitzen dut taldean eta hola lan egiten, gero 78an jaio zan Zigor, gero beranduago ni joan nintzen nik uste dugu gauzak hola garrantzitsuak niretzat asko ikasi dudana eta hola, ba Nikaraguara joan nintzen brigadista, gero handik etorri eta Zigorrekin joan nintzen Barina Ledara, Tomas de Tierra, egon ginen en el cortijo del conde duque del infantado, 6 veces grande de España. Chúpate. 6 veces grande de España. Tela, eh. Asegun cortijoa, eta egon ginen a la toma de tierra, eta gero jarraitu dut Artemona, eta gero ba taldean bizitzea, umeekin ere, bizi ginen Zigor posturte eukin arte, gero Marina Ledan ezagutu nuen harinago egon ginen kanpamento batean del SOC umeak pizka bat ataratzeko oporreta eta hor zeuden monja segalares bat katalana, bete bat arabesa izituakin lan egiten zituztenak eta holan, eta esan ziaten bego zerratik ez duzu ikasten lanbile gizartea. Ba, ez, gizarte, eta, baina etorri nintzen kon el gusanillo. Da, entonces, ba, ikasi nuen lanbile gizartea. Eta gero ikasi nuen antropologia. Baina, langile gizartea eman zidan aukera, ba, salaketan lan egiteko.